Jurgi Ekiza, egunon zuri? Egunon. Zuk Txernobilen lagunak elkartearen sustenguz egin duzu kantua. Bizipozarekin mundu berri bat guzientzat diska hortan parte hartu baituzu. Baleenik galdeginen dauzugu, Txernobilen lagunak elkartekoak ezagutzen ote dituzunez. Alors, ez nituen ezagutzen, egia errateko proiektua ere ez duen ezagutzen, eta kanta hori grabatu dudan egunean, elkarteko norbaitekin elkartu ginen, justuki proiektua orkesteko eta ezagutzeko gauza. Beraz, biziki interesgarria izan da aldontatik ere. Haien proiektua eta haien lana biziki polita eta miresgarria duetzen zait. Hauek, proposatzen dute Txernobil inguruko aurrei, pasatzea gutxi gora bera 40 egun udan Euskal Herrian. Helburua da sinpleki, kutsatua den eskualde hortatik aterraraztea hauek bederen hilabete batez, beste zerbait ikusteko kulturalki eta abar, baina batez ere kutsaduratik ateratuz, oartu baitira haien osasuna ere hobetzen dela, eta beraz, hilabete bat pasatuz kanpoan, pixkat haien korputza hobetzen da, eta ibaten du luzatzen zaira ere pixkat bizitzeko esperantza eta horreko gauzak. Zinez, argi-garria da, ikustea nik ez dut segurantza egitu hori, bai, argi-garria da ikustea gaur egun segitzen duela hori radioaktiboa izaten, eta aurrek hori ere jasama dutela, eta gerrateko hori jakitean beldur ematen du ikustea gaur egun batez ere Frantzian diren proiektu berri hauek hanbeste zentrala irekitzeko gogoarekin, eta bai, piskat, hori buruz ere, begiak irekitzen ditu piskat. 86an iragantzen zapartaketa, badu hauai aspaldi, eta oraino ondorioak neurtzen dira Txernobilen ingurian. Zu ez dakit elkarteko kideekin bildu zirelarik, jasaiten dutena edo jasaiten dutena, horiek denak aipatu dituzi edo ez? Egia errateko aski guti, denbora epe biziki laburra da aldi oro da egun bat grabatzeko eta bertan ezagutzen ditugu bai kantaren hitzak idatzi dituen bertsolaria ezagutu nuen bertan, bai elkarteko jendea, dena ipatu, baina gero grabatu behar da, bideoa egin egun berean, zenta nahi dute dena zentratu egun bakar batean. Beraz, da gehiago pixkat aipatzeko egoera orokorki, baina ez dugu zehatzki aipatu bakoitzaren egoera. Eta batez ere jakinez grabatu dugula hor ez udan bertan, hauek etortzen dira bakrik udan. Beraz, nik ez dut Ukrainako jenderik ezagutu, baizik eta agera ematen duen familiako norbait. Hor, biztan dena Txernobil gogoan dugula, benan aktualitateak ere beste pentsamendu bat ekarrazten dauku, aur horientzat, familia horientzat. Unkitua senditzen zira, zuke egoera unengatik ere? Bai, unkitua eta batez ere hori pentsatu nuen justuek ateratzen zela zenta egin zuten agenda bat aintzinetik, eta beraz kanta hau justu atera da aste untan eta ikusiz zepasatzenen joanen astetik. Uste dut elkarte horrek laguntza gehiago behar duela, zenta orain udan egiten duten misioaz gain, erabaki dute ere, egitea pixkat zentraizatzea laguntza, bidaltzeko gero Ukrainako eta Txernobil zonaldeko familiei, aurrei banan baita ere helduei eta parte hartzea hori korridore hauetan gauzak helarazteko araño. Eta beraz bai, elkartoren bidaz egiten da ere, beraz uste dut atxalotzekoa da justuki ez egotea haien misio txikian, baizik eta hori ere zabaltzea eta egoera ikusita gauza gehiago ere proposatzea. Bai, errateko normalki imaginatzen dut gehiago dela Gipuzkoako jendearentzat, baina agera familia izateko bada martxoaren 15 arte, beraz bada aukera Txernobilen lagunak elkartearekin harremanetan txartzeko batek nahi badu proposatu. Eta gero, hori ere gehiago igualdeko jendearentzat da, ala ere balio doa ipatzea. Eusko Jaurlaritzak izarri duela martxan mail bat, errefuxiatuak abildua euskadi.eus. Hori orokorrean, Ukrainatik etorriko diren errefuxiatuei etxe bat proposatzeko iristen direnean. Beraz, hori ere mezu hori zabaldu behar da inkase, eta beti batek beden erabiltzen badu, beti hori da irabazia. Bizipoza txikitzia neke, olako garaietan, olako memento bortitzetan,
Baina ala ere, bizia intzina doala eta kantuak bere bidea egiten duela ere, zuk behaz kantu hori egin duzu joan den urtean, erran duzun bezala, eta doinu eta kantuaren hitzak aski baikorrak dira. Bai, hori da noski proiektu horren ideia ez, en fait, kanta bakoitza da elkarte baten eta beraz, nola erranen dugu arazo baten inguruan egina da, banan bai, helburua da alde batetik dirua lortzea eta sustengoa lortzea elkarte hauentzat, banan baita ere mezu baikorra ere sortzea eta giro baikor bat ere sortzea elkarte guzi hauen artean. Horren egiteko, joan ziren Xabier Zabalaren bila, Xabier Zabalak komposatzen ditu musikak eta berak ditu komposatu kanta guziak. Jakin barda Xabier Zabala dela Piritz eta Porrotxentzat idatzi dituen kanta hainitz, eta hien artean patata torti hori maite zaitut berak zuen komposatu aldibidez. Berarekin lan egin nuen nik ere dola 5 urte Zir Korrika kantaren zat, Korrikaren kanta ofiziala izan zena, eta zinez bere estiloa da kanta alaiak eta besta giroak duten kantak sortzea. Beraz, hori zen helburua, diska baikor bat egitea eta gauzak baikorkia aipatzea, justuki askotan gauzak ala ere ubeki lortzen dira irribarriarekin. Kantua entzunen dugu, solasunen ondotik, baina ala bi hitzez espikatzen aldaukuzu ze kondatzen duena? Bai, hartzen du aldibide konkreto bat, kanta ditzen da Misa txikia, eta Misa da beraz Ukrainiako hor bat, eta kontatzen du nola aurguri iristen den Ukrainiatik Euskal Herriera, eta ze momentu goxoak pasatzen dituen hemen Euskal Herrian udantzeak, eta nolaz berrindartzen den aratitzuli baino lehen. Hori da beraz urtelu pasatzen dena, jakinez noski aurten piskat beste goere bat da, eta ez dakigu etortzen direnak segituan Hala ere, aipatu nahi dut ere barkatu, hemen hitzak nik ez ditu dara idatzi, baizik eta Oiane Perea Perez de Mendiola, eta beraz hori ere dela pixkat bizipozaren mamia, azken filan da elkarlan bat, eta bakoitzak ekartzen du bere gauza, baina batez ere erakusten du gauzak elgarrekin eginez, gauzak politak egitean dira, eta gauzak aldatzen dira. Hontxo da, mundu berri bat guzientzat, hori dugu esperoan dena den, Jurgiek iza, beraz, Misa txikia kantua entzunen dugu orain, mila esker argitasunak emanik. Zuei, eta lastar arte. San Juan gauaian, laster dator Euskal Herrira, Misa txikian. Bagoaz gu loiura urduri zure bian, udau ametxetakoan izan dadila. Pasatoz eskaileran beran, ongi etorri berriz ere zure etxeran. Ez dakizu zure falta izan dugulatan, jakin mila abentura zain ditugula. Misa laguna Ukrainiatik gurera etorri zara, barrutik osatzera. Aireak kresala eta mendiak batera, motxilan sartuta eraman Txernobilera. Etorri guazen ondartzara, olatu artean saltoka hasiko algara. Gaur arnasa hartuko dugu elkarrekin zuk, kroketaren aigin arte
ondarrarekin. Misa laguna Ukrainatik gurera etorri zara barrutiko satzera. Aireak resala eta mendiak batera motxilan sartuta eraman Txernobilera. Misa laguna Ukrainatik gurera etorri zara barrutiko satzera. Aireak resala eta mendiak batera motxilan sartuta eraman Txernobilera.